Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan Oier Aizkorberekin elkartu gara. Berriozarrekoa da, baina noizbehinka Nafarroatik ateratzea gustatzen zaio munduko beste bizimoduak ezagutzeko. Norvegiako erresuma Europako iparraldeko estatu bat da. Suedia eta Danimarkarekin batera Eskandinaviako herrialdea osatzen du. Oslo da bere hiriburua, 5 milioi biztanle inguru ditu, eta fiordoak dira bere sinbolo nagusienak. Egunon, Oier? Egunon. Zer moduz? Oso ondo. Konta iguzu pixka bat, nongoa zara, Oier Aizkorbe, zenbat urte dituzu? Pues ni Oier Aizkorbe naiz, 32 urte ditut, eta Berriozarkoa naiz jaio nintzenetik. Ikasi duzu hemen, edo ze ikasketak dituzu, zertan zabiltza? Pues Berriozarko ikastetxean egin nituen ikasketa basikoak, eta gero Eunaten ikasi nuen batxilergoa eta unibertsitatean ikasi nuen nekazal ingenieritza. Gaur egun Burlatako igerilekuetan egiten dut lan mantenimenduan. Eta alduzun guztietan Nafarroatik ateratzen zara? Bai, aldudan gehienetan beste herrialde batzuk ikustea gustuko dut, beste kultura batzuk ezagutzea, eta aldudanean behintzat edo lan. Ze lekuetan egon zara? Pues Europako herrialde askotan edo gehienetan egon naiz, eta gero Estatu Batuetan ere New Yorken egon naiz, eta Kuban. Nire huts bakarra ezakin nola zen, nire asignatura pendientea Asia da. Eta, zure azkenengo bidaian bakarrik joan zinen, ezta? Bai, nire azkenengo bidaia bakarrik egin nuen, normalean lagunekin bidaiatu izan dut, baina azken momentuko arazo batengatik bakarrik egin nuen azkenengo bidaia. Bakarrik egiten nuen lehenengo bidaia izan da eta esperientzia polit eta ezberdina. Nora joan zinen? Norvegian egon nintzen, Norvegiako fiordoak bisitatu nituen. Zenbat denbora egon zinenan edo noiz joan zinen ere? Joan den apirilean egin nuen, Aste Santua probestuz, eta 17 egungo bidai bat egin nuen Norvegiako fiordoetara. Abenturero batekin gaude, eta, ze nolako esperientzia izan zen, polita? Oso esperientzia polita izan zen, bai. Alde batetik ezberdina, bakarrik bidaiatzen nuen lehenengo aldia zelako, baina gero aldi berean ere han ezagutuen nuen jendea eta bakarrik bidaiatzeak jendeak ezagutzeko ematen dizun aukera ere oso esperientzia polita izan zen, eta gero hango natura benetan ikusgarria da, liluragarria. Orain kontatuko diguzu gehiago. Bai, noski. Norvegian izan zen, zu bakarrik, eta zergaitik Norvegia? Pues hasierako ideia originala lagun batek izan zuen, eta lehenengo ideia Islandiara joatea zen. Baina eguraldi kontuengatik eta batez ere prezioagatik azkenean Norvegiara joatea izan zen gure aukera. Gure aukera diot, zeren hasieran bi lagun joatekoa ginen,
baina azkenengo momentuan nire lagunak arazo fisiko bat izan zuen eta ezin zuen bidaiatu, eta ni bidaia bakarrik egiteko aukera hautatu nuen. Eta Norvegiako ze partera? Pues fiordoen partean zentratu nintzen. Norvegiak baditu iaia 3.500 kilometro hegoaldetik iparraldera, iparpolora, eta ni batez ere hegoaldean egon nintzen, Stavanger eta Bergen arteko fiordoen zonaldean. Eta nolakoak izan ziren prestakuntzak? Ibilbideak edo papeleoak ez dakit? Egia esan oso bidaia erreza eta izan zen. Nik bidaia zuzenean Bartzelonatik Stavangerrera egin nuen, eta prestakuntza aldetik banituen argi ikusi nahi nituen batez ere fiordo batzuk eta mendi batzuk, baina gainontzekoa pixka libre ere izatea gustatzen zait. Azkenean badaude gauza oso tipikoak eta ikusi behar direnak, baina gero hango jendeari galdetuta ere askotan leku ezberdin asko, agian ez hain turistikoak, baina politak ere ikusteko aukera izaten da, eta orduan holako gauzak ere libre uztea gustuko dut. Zer nolako turismoa zen, naturazkoa? Bai, nik gehien bat egin nuena naturazko turismoa izan zen. Egia da Norvegia natura bizia dela, herrialdearen 95% baino gehiago mendiak eta lakuak eta ibaiak dira, eta orduan naturazko turismoko bidei bat zen, baina aldi berean ere Oslo kenduta bi hiri garrantzitsuenak bisitan urtu nituen, Stavanger eta Bergen. Eta hori, zure planak aldatu ziren, ez azkenean zuk bakarrik joan zinenez, hori gauzak prestatzerako orduan eragina izan altzuen edo planak mantendu altzen dituen? Egia da, bakarrik joan da, plan batzuk aldatu ez nituen aldatu, baina bai modu ezberdin batean planteatu nituela. Agian lasaitasun gehiagorekin, eta egia da ere gero plan guztiak, pentsatuak nituen plan guztiak egin nituela, eta pentsatuak ez nituen plan batzuk ere azkenengo momentuan sortu zirelak eta asko gozatu nituenak. Nolakoa da bakarrik bidaiatzea? Niri esperientzia asko gustatu zitzaidan. Bakarrik bidaiatzearen esperientzia oso polita da. Jende asko ezagutzen duzu, adibide moduan ni mendi bilaldi bat egiten nengoen, eta nire atzetik japoniar bat zetorren. Eta ia ibilbide erdiera arte elkarrekin egin genuen bideia. Ni ziur nago, nire lagunarekin joan izan banintz, ez nuela berarekin sekula hitz egingo, zer nire lagunarekin egongo nintzen hizketan. Baina egon zen momentuak biak elkartu ginela, elkarra agurtu genuen, eta hortik aurrera ibilbide osoa japoniar batekin egin nuen. Eta alde horretatik oso aberasgarria. Egia da, momentu batzuetan ere jendearen konpainia edo botatzen duzula. Nik behintzat batez ere afal ondoren horko momentutxo horiek eguneko esperientziak eta konpartitzeko bai jendea edo lagun baten falta somatu nuela. Baina orokorrean oso esperientzia polita eta errepikatzeko modukoa. Eta lo egiterako orduan, adibidez? Lo egiterako orduan nik esan daiteke 3 esperientzia ezberdin bizi izan nituela. Alde batetik alberge edo hostaletan hospedatu nintzen, eta gero couchsurfing bitartez eta etxe aldaketa bitartez izan nituen esperientzia ezberdinak. Baina hori ja hasieratik zure lagunarekin joango zinenean ja bazeukazun plan hori. Bai. Ni ara llegatu bezain laster, hitz egina nuen hango Norvegiako tipo batekin, bere etxea utziko zidala. Eta ara llegatu nintzen Stavangerrera, familia bat bizi zen, baina haiek oporretan zijoa zen, eta bere etxeko giltzak utzi zizkidan. Eta hantxe egon nintzen 3 gau, bere gainera hori, ailegatutakoan berak esplikatu zian gutxi gora bere zonaldean zer bisitatu, zer ikusi, eta hantxe egon nintzen, bere etxean 3 gau lotan. Haiek oporretan zeuden eta ni haien etxea zaindu nuen. Zu bakarrik? Bai, ni bakarrik. Gainera, ara ailegatu nintzenean, berarekin beti hori 2 lagun joango ginela esaten nion, ara ailegatu eta
begiratzen zuen, kotxe bat alokatu nuen, eta kotxe barruan begiratzen zuen, eta esan nion, ez, nik bakarrik nator azkenean, eta bueno, ni egongo naiz hemen. Etxe osoa zuretzat? Bai, etxe oso polita, txalet antzeko bat zen, 2 pisu, trasteroa, zugarrizko barbakoa eta jardina, sauna txiki bat, benetan etxe ederra zen utzi zidatena bai. egin zenuela aipatu duzu, zein nolako, geografikoki nolako herrialdea da Norvegia? Benetan herrialde oso menditsua da, oso polita, naturaldetik oso polita. Ni egon nintzen zonaldea fiordoz beterik dago, eta azkenean fiordoak aintzinako glaziarrak ziren, gaur egun itsasora llegatu direnak, ez dago izotzik, oraindik ere gelditzen dira glaziarren bat, baina gaur egun ez dago izotzik fiordoetan, eta gelditzen dena da itsasoaren sarrerak mendien artean. Orduan ikus ditzakezu 500, 600, 700, 1000 metro arteko mendiak, bata bestearen parean, iaia kantilado batzuk baldira bezala, eta tartean 600 metroko sakonera duten ibaiak ere. Beraz, oso zonalde polita da, horretaz aparte baditu beste zonalde menditsuak, lehen aipatutako glaziarrak, eta lakuz beteriko zonaldeak. Beraz, naturaldetik zonalde ikusgarria da. Eta ibilbideak aldaude edo rutak ez dakit? Badaude han egiteko ibilbide ezberdinak. Batzuk oso erabiliak direna, Preikestolen da famatuenetako bat, 700 metroko amildegi bat dago, eta Arañoa llegatzeko pare bat orduko ibilbidetxoa dago, baina turismoarentzat oso prestatua dago, badago izugarrizko parkina, eta dena oso regulatua dago. Hortaz aparte badaude beste batzuk, igual mendigo izaleagoak edo erabiltzen dituztenak, eta bai, hango gobernuak badu web orri bat, elur abisuekin, temperaturen datuekin, eta menditik egin daitezkeen ibilbide guztiekin, beraz oso erreza eta oso erabilgarria. Zein nolako eguraldia dago hor? Egia esan nik zorte handia izan nuen. Zeren normalean, apirilean, nahiko hotza egiten du, baina ni joan nintzenean 10-12 gradoko temperatura zegoen, ez zuen ia euririk egin, han ere euria oso ohikoa da, hemen Euskal Herrian bezala, baina egia da bakarrik egun batean, egun osoan euria bota zuen, baina gainontzeko egunetan ez zuen ia euririk egin, beraz oso alde horretatik zorte handia izan nuen. Baina bai egia da, hango temperatura hemen baino nahikotxo hotzagoak direla, apirilean ni joan nintzenean ohikoa izan ohi da -5, -10 gradoko temperaturak, ni joan nintzenean 0 gradoko minima izan zen, eta hori egunean zehar 10-12 gradoko temperatura. Turista asko al zeuden? Apirilean oso turista gutxi. Bai, zeuden turista asko, baina turista norvegiarrak. Aste santua asko erabiltzen omen dute, batez ere mendialdera joateko, badaudean kabaina txiki asko, mendiko kabaina txiki asko, eta hantxe doaz turismoa egitera norvegiarrak. Kanpoko turismoare bazegoen, batez ere Bergen zonaldean, Bergen da Patrimonio de la Humanidadeko UNESCOk deklaratutako hiria, oso hiri polita da, eta hantxe baina berizela turismo gehiago, baina egia da hola turismo masiborik ez da hola. Han Norvegiako turismoa uztaila eta uztua dira, orduan jaten dira kruzero guztiak, eta orduan hango jendeak bai esaten zuela askotan masifikatua zeudela batez ere lekurik turistikoenak. Zer nolako gizartea da hangoa?
Hango gizarte nahiko itxia da. Esaten da jende eskandinaviarra nahiko itxia dela, eta hasiera batean bai hala dira. Gero egia da, pixkat gehiago ezagutzen dituzunean, oso jende jatorra dela eta oso erlazio onak egin ditu dela. Baina, euskaldunei buruz nik uste dut askotan ere esaten dela, azken lehenengo momentuan pixkat hotzak garela, alde horretatik gure antzekoak direla esan daiteke. Gainera zure kasuan bakarrik joaten zinela, ez? Ere hori erlazioak egiteko agian errazago. Nire kasuan bakarrik joan da ia beharrezkoa zen beste jendearekin hitz egitea eta beste jendearekin erlazioak egitea. Egia da, alberge batean edo hostal batean zaudenean, normalean kanpoko beste atzerritarrekin egiten dituzula erlazioak. Lehen komentatzen nizun nola japoniar batekin egin nuen mendi bilaldi bat. Holakoak gertatzen dira. Baina etxe aldaketa ere egin nuenez eta couchsurfing bitartez ere egin nuenez, egia da hango jendearekin egoteko aukera izan nuela eta oso erlazio onak lortu ditu dela hango bidaitik. Ze konta eguzu pixka bat, zer da couchsurfing? Couchsurfing Estatu Batuetan eta Ingalaterran jaio zen ideia bat zen, eta hasiera batean gau bat pasatzeko leku bat behar duzunean eskaera bat zen, utziko diazu sofa bat gau bat pasatzeko. Horri ja buelta txiki bat eman zitzaion eta gaur egun interneteko aplikazio baten bidez zuk zure etxea eskaini dezakezu edo alojamendua eskatu, aplikazio horretan dagoen edonori. Eta segurtasun aldetik? Segurtasun aldetik egia da fidatu behar zarela. Azkenean nik uste hortan zure izena ematen baldin baduzu, beti ere pentsamendu iraki bat duzulako dela eta ez duzulako inongo arazorik. Nigan Norvegian 2 etxe ezberdinetan egon nintzen, batean 3 gau eta beste batean beste 2, eta egia esan maiteminduta bueltatu nintzen. Nik hemendik neraman ideietako bat, fiordo batean, kaiak batekin igeri edo arraun egitea zen. Eta badaude enpresak hortara dedikatzen direnak, baina bakarrik udako denboraldian. Orduan nik ara llegatu nintzenean, komentatu nion, bat nuen ilusioa hau egiteko, baina ezin izan du zeren begiratu dut eta enpresak itxiak daude. Eta ni beretxean hartu ninduen tipoak esaten du, itxoin zeren nik badut lagun bat, kaiakean ibiltzen dena eta agian izugarri izan zen. Utzi zizkiguten 2 kaiak, egon nintzen arratsalde oso bat fiordotik arraunketa egiten eta benetan esperientzia ederra izan zen. Egia da, hango jendearekin erlazionatzeko edo hango bizimodua hobeto ezagutzeko oso bide edo errekurtso ona dela, ez? Bai, dudari gabe, couchsurfingaren bitartez azkenean hango etxe batean egiten duzu lo. Orduan, hango bizimodua, hango guztia, ezakit, sukaldeak nola diren, komuna nola den, bakoitzak ze bizimodu mota duen lehenengo eskutik bizitzen duzu. Orduan oso ideia niretzako interesgarria izan zen eta asko gozatu nuena. Ze hori izan zen egiten zenuen zure lehendabiziko aldia? Bai, couchsurfing egiten nuen lehendabiziko aldia izan zen Norvegian, esan bezala 2 etxe ezberdinetan egon nintzen, eta niretako oso esperientzia aberasgarria izan zen. Eta dohainik da? Bai, guztiz dohainik da. Zuk egiten duzuna da zure etxea eskaintzen duzu, eta norbaitek zure etxera joan nahi baldin badu, aplikazioaren bitartez eskaera bat egiten dizu, eta zu guztiz libre zara, baietz edo ezetz esateko, edo zure kondizioa jartzeko, edo nahi duzuna egin dezakezu. Printzipioz bakarrik lo egiteko eskaera izaten da, baina egia da arazoa zenean, nire adibidez gosaria berak prestatzen zidan ere, gero afaltzeko niri sukaldatzea gustatzen zait, egun batean nik prestatu nuen afaria, beste batean berak, eta oso esperientzia aberasgarria.
Eta zuk hemen, hori ara joaten baldin bazara, zuk berdina eskaini behar duzu edo librea da? Guztiz librea da, zuk eskaini dezakezu edo ez eskaini. Nik orain nire etxea handik itzulita nik ere nire etxea eskaini egiten dut, eta herrialde askotako jendea egon da etxean lotan, eta egia da oso esperientzia aberasgarriak izan direla orain arte. Egia da fidatu behar zarela ere. Azkenean, kanpoko jendea ezertaz ezagutzen ez duen jendea sartzen duzu zure etxera lotara. Normalean zu zaude, baina ni askotan igual goiz-goizean lanera joan behar naiz, ni lanera noa, hor uzten ditut lotan lasai asko, eta orain arte ez dut inongo arazorik izan. Eta nolakoak dira hango etxeak, ezberdinak? Hango etxeak hemengoen nahiko antzekoak dira. Agian lehenengo momentuan gehien harritzen zauena da ailegatu eta zapatiak kendu behar direla. Herrialde askotan badute ohitura hori, hemen normalean igual bai etxeko zapatiak jartzen ditugu, baina beste etxe batera baldin bazoak ez dituzu zapatiak kentzen. Bai, ailegatu eta lehenengo gauza, sarreratxoan zapatiak kendu, eta hortik aurrera ja gainontzekoa hemengo etxe antzekoak dira. Eta kulturalki, hori ere kulturala da, baina beste ezberdintasunak? Kulturalki nik uste dut nahiko antzekoak garela. Egia da niri gehien harritu ninduena izan zen eguraldia dira. Lehen egon gara hizketan nahiko zortea izan nuela eguraldiarekin, baina egun askotan egiten du eguraldi txarra, eta lanean daudenean eta eguraldi on bat dutenean, ez lan guztietan, zeren azkenean publikoaren aurrean baldin bazaude, ezin zara joan, baina ofizina batean lan egiten dutenek, esaten dute gaur eguraldi ona dago, banoa eskiatzera, banoa kalera, banoa edonora. Eta gero, igande batean joan bar baldin badute lanera, lanera joaten dira. Azkenean esaten dute zer egin behar dut gaur, aste arte batean, eguraldi onarekin ofizinan lanean, eta gero igandean lurra botatzen etxentik ezin mugitu. Alde horretatik bai, harritu gelditu nintzen, baina filosofia moduan ere oso filosofia politia iruditzen zitzaidan. Bai, ze azkenean, orduak edo egin beharrak betetzen baldin badituzte, ez? Bai, haiek lanarekiko erresponsabilidadea oso handia dute, behintzat nik ezagutu nuen jendea, eta haiek argi zuten ordu batzuk bete behar zituztela, lanak egin behar zituztela, baina oso barneraztua zuten ere, eguraldi on bat egiten dutenean, han hilabeteak neguak 8-9 hilabete irauten ditu, eta beraz dauden egun eguzkitsuak probestu behar dituzte. Eta, egunak dituen gau orduak edo egun orduak hor ere nabaritzen alda, konta eguzu pixka bat. Egia da Norvegian, batez ere Norvegiako iparraldean, Norvegiak 3000 kilometro ditu goitik behera, eta Norvegiako iparraldean badutela ekainaren 21ean 24 orduko eguna, eta abenduaren 21ean 24 orduko gaua. Ni egon nintzen zonaldean, Norvegiako hegoaldean kokatua dago, eta hortxe gehiago nabari da, baina ez hainbeste. Ni apirilean egon nintzen, eta gutxi gora bera 12 ordu gau, 12 ordu egun zegoen. Beraz, hemengoaren antzeko eguraldia edo eguna zegoen. Eta hizkuntzaren aldetik? Hizkuntzaren aldetik, Norvegian gazte guztiek ingelera dakite, norvegiera hitz egiten dute, baina gazte guztiek ingelera dakite, eta heldu gehienek baita ere, beraz komunikatzeko ingeleraz arazorik gabe. Gehien gustatu zitzaidana dudarik gabe daukan natura eta paisaiak dira. Benetan ikusgarriak dira. Eta
agian momentu batekin gelditu behar izango banintz, glaziar bat ikustera joan nintzen, eta ara ailegatu eta 30 metroko izotz pareta bat da, baina batez ere isilik gelditzen zinenean glaziar mugimenduan dago eta mugitzen zenean egiten zuen soinua benetan ikusgarria zen. Eta momentu hori eta gero jendearekin bizitako bizipenak, hori izan da gehien bat buruan daukadana. Eta natura, ikusgarria dela ikusten da. Eta horretaz aparte aisialdirako ekintzaren bat egin altzen nuen? Aisialdirako ekintzen artean, egia da norvegiarrek batez ere denboraldi horretan oporrak dituztela, mendira jotzen dutela. Eskiaren fanatiko batzuk dira, eta mendiko kirolak asko gustatzen zaizkie, baina batez ere eski nordikoa oso gustoko dute, eta zonalde batean egon nintzen altueran zegoena eta gehiena elurtua zegoena, eta kaletatik umeak eskiekin, trineoekin ikusten zenituen, eta benetan hemen ez gaude ohituak, baina benetan polita izan zen ere. Hango jendearekin erlazionatzea zure kasuan bakarrik zeundenez, beharrezkoa zela ere aipatu duzu, eta hango jendearekin ere japoniar batekin ez? Bai. Eta euskaldunak edo hemengo jendea ezagutu alzenuen edo aurkitu alzenituen? Hango jendeaz aparte eta hori da, atzerriko jendeaz aparte, bi bizkaitarrekin elkartu nintzen, Bergenen nengoena. Hola, urrutikitik ikusi nituen hasieran eta iruditu zitzaidan Atletikeko kamisetarekin zijoala bat. Eta gero dendatxo batean nengoena, nire atzean euskaraz entzun nuen, buelta eman nuen eta nik ere euskaraz erantzun nien, harrituta gelditu ziren hasieran. Baina gero haiekin kafe bat konpartitu nuen eta bakoitzak bere bidea jarraitu genuen. Turistak ziren ere? Bai, turistak ziren, bai. Bi neska andaluziarrekin egon nintzen han lanean zeudela, eta haiekin nire ratotxo bat egon nintzen hizketan. Eta hemendik bakarrik euskaldunekin hori, bi bizkaitarrekin turistak. Anekdotatxoren bat? Anekdota, hola berezirik ez. Niri sukaldatzea eta jatea asko gustatzen zait, eta gauza guztiak probatzen dituen, eta hola gauza berezi bezala, balea jan nuen, bale haragia jan nuen. Eta gero goizean ohitura handia dute gazta jateko, gosarian, eta badute gazta gozo bat, beltza, brown cheese deitzen diotena, eta ezberdina. Nik gustora jaten nuen, baina egia da ezberdina zela. Zuk gazta jaten duzunean normalean gazi zaporea edo ez duzu zerbait gozoa espero, eta oso gozoa zen. Baina ezberdina eta esperientzia moduan ere lekuko janariak probatzea eta gustoko dut. Ezberdintasunak aldaude hiriak, Oslo adibidez bizitatu zenula, edo herri txikiagoak edo fiordoetan adibidez zeundenean? Hiri eta herrien artean bai ezberdintasunak daudela. Hiriko jendean nik uste dut turistengana edo internazionalizatuagoak daudela. Egia da, hango herri txikietan, hemengo herrien antza izan dezakete, ez dakite zonalda edo Ultzama edo bastan zonaldeko herri txikiak bezalakoak, eta hantxe jendea oraindik ere lurretik, arrantzatik, egizatik eta olako bizimodu ruralagoak oraindik ere han mantendu egiten da. Eta zuri pertsonalki zer gustatu zitzaizun gehiago? Ni azkenean hemen zonalde ruralean asko bizi izan dut eta beraz zonalde lurralean ondo moldatzen naiz. Eta hango jendearekin oso ondo moldatzen naiz. Eta asko gozatu nuen, herri txikietan. Bueltatuko zinateke Norvegiara? Bai, dudarik gabe bueltatuko nintzatekela, baina gauza da beste herrialde asko ere ezagutu nahi izango dudala, eta beraz, ara bueltatu aurretik, hola zerbait espreski egitera ez bada behintzat,
beste lurralde batzuk bisitatzea gustatuko litzaidake. Bueno, iparraldea pendiente duzu, ez? Bai, iparraldea pendiente dut. Aurora borealak ere pendiente ditut. Normalean ni egon nintzen zonaldean ikusten dira, baina oso zaila da ikustea, eta egia da hortik iparralderago bai errezagoa dela aurora borealak ikustea. Ezberdintasun handiak daude, badakizu iparretik. Hegoaldean hiririk garrantzitsuenak daude, Bergen, Stavanger eta Oslo, eta iparraldean hiririk handiena uste dut 40.000 biztanle dituela, beraz, herri txikiak, oso sakabanatuak eta hiriak ere nahiko txikiak dira. Beraz, bai, badago ezberdintasuna, egia da iparraldean bizimodua nahiko gogorragoa dela, zeren batez ere neguan eguzki ordu oso gutxi dituzte, eta negua oso luze egiten da. Animatuko zenuke, edo ze gomendatuko zenuke ara joatea turista moduan erabakitzen duen norbaiti? Nik ara joatea norbait erabakitzen baldin badu, dudarik gabe fiordoak bisitatzea, hiri bezala Bergen ere ikusgarria da, bizitatzeko gonbendatuko nue, eta esperientzia moduan, ahal izanez gero, kaiak bat alokatu eta fiordoetatik arraun egitea izango litzateke nire gomendioa. Eta, zu zergaitik bidaiatzen duzu? Nik azkenean bidaiatu, ni hemen Euskal Herrian oso gustora nago, asko gustatzen zait Euskal Herria, baina uste dut interesgarria eta batez ere aberasgarria dela beste herrialdeak ikusi, haien kultura gozatu eta modu batean ere barneratu, eta beste lekuetan zer egiten duten ikusi eta handik ikastea ere gustoko dut. Horregatik bidaiatzen dut batez ere beste lekuak ikusteagatik. Azkenean askotan gure mikromunduan bizi gara, eta nik uste dut ona dela burua eta pentsamendua pixkat irekitzeko beste kulturak eta beste bizitzeko ikuspuntuak ikustea. Orduan jarraituko duzu? Aldudan bitartean behintzat eta lanak behintzat aukera hori eskaintzen baldin badit, bai dudarik gabe bidaiatzen jarraituko dut. Eta bakarrik egiten bidaiak ze bueltatuko duzu, errepikatuko duzu? Posiblea da bai bidairen bat bakarrik egitea. Egia da, normalean beste pertsona batekin edo batzuekin joango naizela, baina bai, baliteke eskapadaren bat bakarrik egitea ere. Probatu duzu eta ondo egon da? Bai, ondo egon da. Oso ondo egon da bakarrik bidai egiteko esperientzia. Esan dizut momentu batzuk ere, edo momentu batzutan lagun baten falta botatzen nuela, baina orokorrean oso esperientzia polita izan da, eta beraz errepikatzeko modukoa. Couchsurfingekin? Couchsurfingekin ahal dudan guztietan. Nik uste herrialde batean murgiltzeko aukera paregabea dela, hango kultura eta hango bizimodua lehenengo eskutik bizitzekoa, eta han dudan heinean behintzat olako esperientziak bizitzen jarraitzea gustatuko litzaidake, bai couchsurfing edo etxe aldaketa edo olako esperientzia ezberdinak. Eskerrik asko, Oier. Ez horregatik, zuei. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.